Independentziaz gatasuna gora euskal herria gora herri askea. Independentziaz gatasuna gora euskal herria. Estatu espainola herrien kartzela da, besterik ez, eta konstituzioa bere estaldura. Euskal Herrian ez genuen onartu konstituzioa, baina inpusatu ziguten, eta berdin Lonce, Mozalegea eta murrizketa sozialekin gertatu zaigu. Konstituzioa gure klasea, gure herria, emakume eta lurraren kontrako gerra makina da. Gainera gezurtia da, gezurtia. Lan eta etxebizitza eskubideaz hitz egiten du, baina gero kaleak langabeziz eta etxe desjabetzez beteri da, besterik ez. Horregatik datorren abenduaren 6an zita bat dugu Bilbon, aurreko guztia salatzeko eta positiboki Euskal Herria libre, subiranu eta independenteari ateak irekitzeko. Ateak irekitzeko, hain zuzen, Euskal Errepublikari, askatasunean, elkartasunean eta justizia sozialean oinarritutako Euskal Errepublikari. Independentzia askatasuna gora Euskal Herria gora herri askea. Independentzia askatasuna gora Euskal Herria.